Ekaitz Arvinaganaz, Interkonexio Elektrikorik Ez elkarteko kidea hasieratik eta oraingo lehendakaria. Gatikera etorri nintzen Plentziatik, nire emaztea Gatikekoa delako, eta oso gustura bizi naz hemen Gatiken. Esan behar dut, nik euskera ikastolan ikasi nauela, baina Gatiken bizi nazenetik, geroz eta bizkaiera gehiago egiten dut, asko gustatu zaidalako betidanik bizkaiera. Eta, bueno, hemen grabau dut hau bideoa, Gatikeko labaderon, interkonexioa dabizelako egiten hemetik, 250 metrotara izango da. Oso leku politxe eta, bueno, Gatiken esaten dan modun, hori zentrala eraikitzen bada eta martxan jartzen bada, izango da akabu santu. Bueno, oso garrantzitsua da euskara erabiltzea, hizkuntzak bizirik mantentzeko erabili behar direlako. Eta holako ekimenak oso politek direz hizkuntzari bultzadatxoa moten diogulako danon artean. Nik euskera gatikan ondo ikusten dut, Gatiken bizi nazenetik, geroz eta euskera gehiago egiten dut. Gatikeko herrian nahikotxu, jendeak nahiko egiten dau. Bai eskolan, bai tabernetan, nik beti topaten dut jendea euskera hitz egiten duena. Eta batzutan bai topaten dozula, igual, kanpotar asko edo jendea gazteleraz dabilena, baina gehienetan, nik uste gehienetan, jendeak euskera egiten dauela. Euskaraldia bezalako ekimenak oso garrantzitsuak dira eta euskarari bultzadatxoa emon ahal die. Baina nik uste dut garrantzitsuena dala euskera erabiltzea zure egunerokotasunean. Bai eskolan, bai etxean, bai kalean edo tabernan euskera erabili behar da. Eta geroz eta jende gehiago euskera erabiltzea, euskerarentzat geroz eta hobeagoa izango da. Bueno, nik ikusten dut euskera oso hizkuntza aberatsa dela. Eta beti ikusten dut hitz barriren bat edo gauza berriren bat, atentzioa gehitxuten doztena. Adibidez, aurten, nire semeak, eskolan egin dauen, proiektu bat, igelei buruzkoa izen da, zapaburu batzuk eduki dabez, gelan eta gero etor direz hona labaderora horrek zapaburuk, askatuten eta izena adibidez, badakizue zelan esaten dan igela Gatiken? Ze nik, oin dela gitxi ikisi dut. Gatiken igela da urgerizo. Eta horrek, atentzioa gehitxu dozte. Asko gustaten dazte hori izena, urgerizo. Ni ahobizi izango naz. Zure zauria nirea da, ta kantu hau biona.